Ikusten duzuen moduan, gaur Alderdi Popularreko egoitza honetara erratzekin eta sakar poltzekin etorri gara, pentsatzen dugulako sakon garbitu behar dela urteetan pilatutako zaborra. Alderdi Popularra urte ezberdinetan zehar, krisiaren ondorioak gizartearen gehiengoari inposatu izan dizkio. Eta hau gertatu den bitartean, diru publikoarekin lapurrez betetako bankuak erreskatatu ditu. Baita ere Alderdi Popularrak murrizketak egin ditu. Eta murrizketa hauek egiten zituen bitartean, iruzur fiskalaren kontra joan beharrean kontrakoa. Saritu egin ditu diru gehien dutenak eta iruzurgileak. Alderdi Popularra baita ere, eta bere hainbat kargu eta kargu, egunez zein gauez lapurtzen egon dira. Eta hori gertatzen zen bitartean, jendartearen gehiengoaren eskubide sozial eta politikoak desagertarazten joan dira. Beraz, argi dago Euskal Herria Bilduko kideontzat, Alderdi Popularraren korrupzio, iruzur eta klientelismo kasuek gainezka egiten ari direla. Horren adibide da adibidez Alderdi Popularraren egoitza hau. Egoitza hau non dirudienez Bartzena auzian ikusten ari garen bezala diru beltzarekin ordaindutakoa izan da. Eta hori gutxi balitz, aurreko estean jakin izan genuen Punika auzian atxilotutako 50 pertsona horiek gehiengoak Alderdi Popularreko ordezkari politikoak 250 milioi euroko iruzurra egin digutela gizartearen gehiengoari. 250 milioi euro Bilboko udaletzaren aurrekontuaren erdia izango litzatekena. Lotsagarria gainezka egite duten korrupzio kasuak eta bai orain eta etorkizunean ere Euskal Herria Bilduko kideok salatzen jarraituko dugu.